eskuetan daukazuen dena. Esan, nago da kamelua hemen. Utzi pakean, kabroiak! Zuek dakizute guk baino hobeto kameluen berri! Set drugs free! Set drugs free! Set drugs free! Set drugs free! Duela bost minutu hankien ezer! Aitor, utzi hori orain, bilatu engeru! Berez pala hildakoa! Ez esan horrelako hori! Ez du hartzen! Ez du telefon hori kartzen zil portzulo alakoa! Aingeru arrua barrena. Arantzazuko mamatzako uteni etxean! Aingeru alda hildakoa. Ez da inok, hil komandago. Aingeru komandago! Aingeru ez, komandagoena beste... Zertara etorri zarete zuekona? Aingeru doga saltzailea da. Gezurra! Aingeru trafikantea da. Ahotik sortu da izu plakare! Amazazpi urte besterik ez dituta. Ahotik ez, belarritik sortu da izu plaka, belarritik! Iso, Aitor! Ilabeteak dira aingeru zaintzen ari garela. Amets, tine karri telefonoa. Abokatu bat etorri arte ez dute zer gehiago entzunan! Nahi duzu moduan, Aitor, baina denbora, ez duak gure alde. Nola denbora? Zer denbora? Ia, aingeru adin txikikoa da, ez da? Ez niukitu! Zer gertatzen zaizu? Zu! Gertatzen zaizu! Amets! Aingeru, asko ustekakan! Denuntzat, obe adin txikikoa den bitartan aurkitzen badugu! Ulertzen? Batez ere aingerurentzat! Amets, telefonoa! Nahi duzu moduan, Aitor, baina kontu potoloa da! Droga trafikoa, lapurretak eta orain gazte bat koman. Aurkitu itzazu errudunak eta utzi pakean aingeru. Bazterrak nahasten badira agian ez duzu esemerik etxean ikusiko luzaroan, edo inoiz ez. Gora gunor dagoen jakiteko ari ginen jarraitzen aingeru. Jende boteretsua, jende arriskutsua. Utzi sartzen minatu dezagun agen! Nator lagunak egitera, ados! Zobeto! Badakit zer pentsatzen duzun nitaz! Asko zobeto! Bizitzak elkarren beharrean jarri gaitu, Aitor! Nik ere gorrotu zaitut! Ez gero lertzen hasi gara orduan! Aingeruk komuneko zuloan sartu duan kabarru-barru daio. Eta ez dakakalikutik bere ala aterako, baina behar bada gure artean konpontzen badu. Gure artean! Besteek agapatzen badute! Zuek besteek, balda gualderik! Utsi eroi plantak enkartera da ondorengo pintxopoterako, Aitor! Eroi plantak! Denek dakite izen guztiak ezan behan zinituela! Izenak, ez izenak, goit izenak eta gaitz izenak! Txikitu egin ninduten!
torturatu! Zuk badiozu. Nik kaka garbitzea batik eraman induten ez kaka partitzea batik! Kaka partitzailea nortzu diren jakiteko. Ez dute inor torturatu beharrik. Nako dute izpilura begiratu! Zer gertatzen da hor? Aingeru kanka sartzea handiak egin dizkik, aito. Gerdikortik ez nirik, lagune bakarrik egiten didate gainontzekoek. Zuka edo zonka! Droga saltzeari ekitea nahikoa ez eta lapurretan egin dieko ekoe. Eta nerabe bat komandago aingeruk lapurtu eta saldutako zimago horregatik. Zaldi urdina deitzen diote. Zaldia berriro. Zaldi urdina heroina bai. Berriz hemen da, saltzeko eta hartzeko molde berriekin, baina hemen da, eta tartean zure semea. Hau paradosa. Egon. Lapurretan egin die goikoei! 5 kilo zaldi urdin. Eta zuk nola dakizuri? Hau dena herri txiki bat da, Aitor. Utzi bakoitzari berea egiten, ados? Aingeruren begirik badaukazue deitu. Badaki zerbait aingeruri buruz. Ez ba, badago The Beatlesen disko baten azala Abbey Roadena. Eta bertan agertzen dira taldeko laukideak zebrabide bat gurutzatzen. Laurak! John Lennon! George Harrison! Paul McCartney! Eta Poma Frijan! Harmonia perfektuan! Elkar gorrotu zuten, baina musikariak ziren. Eta musika... Musika... Harmonia! Kaosa ordenatzea da nire lana! Goizero! Eskola pareko zebrabidean jarri eta autoak geratu eta aurre bidea ematea. Hombre, leide, ze modu zama, ondo ez da. Txat, bakizu, aurzen letzua zela txampionzera ez da. Hombre, Martina, eneko, Gaur ligatzen, ala, bika aurrera! Lana, harmoniarekin egiten denean, autorearen eskua ez da ikusten. Kaosak bere baitan, orden bat duela dirudi. Baina ez, mundua ez da Abbey Road! Zorina. Bai. Simon? Segun. Carmen nauk? Carmen? Operakoa? Carmen, burdinegikoa? Joder. Jakinduk, komandagoen mutiko horrena? Bai. Nere bilo bat artean zauk. Arritzekoa. Ies egin dik, eta aurkitu egin behar diago. Baua, poliziaren gana. Laguntza behar diago, Simon. Ia, Carmen, io barena gala irezorrak kitatu nahi ditu. Adin txikikoa duk. Simon! Simon! Bada berrik! Ez! Hospitalena ditu dugu, eta bere lagun guztiei eta ez errez. Basta posible! Ez indabat batean lurrundu! Arraioari aiz hemen. Deika. Deika! Oa kalera! Iratu horrean azpian, da berrazu da guztietan, lorritu nepoa batan bati! Baina bilatu gure semea, joder! Ma, iara eman! Oa kalera! Eta bilatu nire semea! Oazen ametsi. Nora! Aingerure
horren bila, ez gaitun poliziaren zain geratuko. Etxekoen kontuak, etxekoe konpontzen dituzte. Amazazpi urte nituen lehenengoz probatu nuenean. Ez zitzaidan bat ere gustatu koitik kanbota nuen dena. Sexuan bezala da esan zidan lagun batek, lehenengoa da txarrena. Guztia debekatuta zegoen garai batetik entozen. Aski motibo debekatutako guztia desiatzeko. Begiak irekitzerako engantxatuta nengoen. Aurdu geratu nintzen. Atzerrira bidali ninduten desintoksikazio zentru batera. Estudiatzera esango zuten etxekoek inor galdetu ezkero. Eta ikasi nuen. Itzultzerakoan ikasi nuen zintzen nire tokia. Eta batez ere zeinetzen. Esango dizuete, hemen barruan hasi eta bukatzen zirela gure ametsak. Izan zen bestelako garai bategan egin nahi izan genuena, ezarritakoaren mugak hautsi. Baina ez da erraza askatasuna zer den ez dakien herri honetan libre izatea. Ez. Nik ez dakite zer. Nik ez du gehiago txamatu nahi. Obe gehiago ez jakin. Gok gehiago jakin nahi dau bakatu! Ina! Zubak, minskuloak. Geroak nekautzen. Gauz, adokain gero! Entregatu naiz, nietori naiz. Aitortu dut, nik txoratu nuen zaldi urdin, ha? Nik eta ingeruk! Eta zaldi urdin horregatik dago txagori koman. Nora ez egin dik aingeru, nau zagok lapurtu da kapatza! Ez dakit nora upaitu den aingeru! Ez dakit nun dagoen botxa! Hilko naute! Mautuko naute! Era man nasa zuik atzelara, favore! Oto, era man ostaben, era... Norta zari ez! Nork hilko! Basta beltzak! Basta beltzak! Itzegin ezakon gijito zikina! Gehiago behar deukatu! Poltsa, ingero! Zapaburuak... Badakizue zapaburuari berdin zaio panin putzu handiagoan ara txikiagoan bizi. Panina badago zapaburua ondo. Ez duzue sekula zapaburuekin jola segin? Urte izango zituen gure Xabierrek. Herriko parkean uso baten atzetik abiatu zen. Uso nazkagarriak. Tupuzte egin, erori eta zauria egin zuen bekokian. Besoetan hartu nuen. Pasako duk, Xabier. Pasako duk. Errekak egin zituen negar baretu zen arte.
nora joaten da mina desagertzen denean, aita. Nora joaten da mina. Txarrena ez da zure semea lapurretan harrapatzea. Txarrena ez da zure semea zubi baten azpian hilda aurkitzeko beldurrez bizitzea. Edo ospitale batean usteltzen ikustea. Ez. Txarrena gero dator. Zure bizkarrari itxatxita dara mazun marmarra. Indiferentzia. Hipokrisia. Mina ez da joaten. Mina hor dago beti. Xavier, enekian zelan lagundu, Xavier. Xavier, enekian zelan lagundu. Xavier! Xavier! Xavier, falta! Xavier! Falta! Xavier! Xavier, falta! Aingeru, ostia, aingeru! Aingeru da niretzat tipo, maite dut pillo bat, aingeru! Eta nire maite haute bat! Nazako kitu, John! Entzun, ze ostiatan sartu zarete oraingoan! Zinatu lertze! Diskoteka, aingeru trapitxeoan, gazte bat koman, aingeru, kies! Polizia aingeruren atzetik! Guk, aingeru aurkitu polizak baino lehen bestela, movida! Kriston movida! Noiz ikusi guen azkenekoz? Aingeru, aingeru, aingeru atzo gauean! Txikabombun, txikabombun, txikabombun! Gero kriston movida! Tipo bat lurrean! Txikabombun, txikabombun! Hori bazakia gu! Baina nora joan ahal izan zuan gero! Bakit! Nora joan! Irati den etxera! Norduk irati! Irati eta aingeru dira tipo... Goazen ba iratiren etxera! Ei, itxoin! Iratik nik... Tira! Tira bai, tira zu! Tira ni! Tira enak! Tira misun! Tira pitxon! Tira dira! John! Tira me! Goazen! Kareko garrazia! Zerro demokrazia! Guk hemen nahi duguna! Gure askat... Kendu azaparak atletik! Aingeru, agua bagena! Nondago? Badozu hemen erantzun nahi, basean izan beharko du! Ez, nik ezakit ezer! Aingeru kabroi bat da, bale? Zeratik ez zuazten logatu eneara! Ez, nik ezakit ezer! Utsi pakea! Baina zer dauka iratik, nik ez dauka dala! John, zer duk lobato enea? Lobato! Lobato da kreston movida! Lobato da tipo! Nik maite dut pillo bat lobatu erea, eh? Bai, baina non dago? Top secret! Tum-tum, trara, txakla, xai! Utsi da niri! John! Moitxo gorri noiz, baina ingeru ere asko maite diagu, eta guentxe bertan non dagoen jakin behar diagu! Ulertzen! Joder, Carmen! Ba, guazen, ba, lobatu norretara! Guazen! Hortik! Ez! Hemendik! Lobato da tipo okupa bat! Baina ez okupa plan presoak etxera eta movida hori! Nageiago narkolobato!
Patum, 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 patum. Nik maite dut pillo bat, lobato, nera, eh? Lobato! Knock, knock, knocking on heaven's door. I don't speak English. Knock, knock, knocking on heaven's door. Opa, jo! Opa! Nondun dire dirua! Gurrengo astean emango diatagoz! E-biznes batzuk diziaz gazteizu eparakin! No! Tonto hain! Baina nire! Etxak txikula ahaztu! Pare! Zer alde dago, adibidez, hilerri batean edo zaurtegi batean amaitu. Zer alde dago, itxurakeria ez bada. Bate jakin zergatik, hobemen da arritzer baten azpian. Edo mendi magal batean, aritz baten ondoan. Eta gustu txarrez moztutako lore batzuk, lantzean behin. Hobeda ohitura honek agintzen duten bezala. Etxekoei, lagunei, ingurukoei, kalterik egin gabe. Bestela, jende zintzoak zigortu egingo ditu guztiak. Infernua bizirik daudentzat hor dago beti. Gure aldiaren galdera ez da noragoa zen. Gure aldiaren galdera noiz arte. Noiz arte. Eta nik infinitoa izan nahi nuen. Ez nuen heldu nahi inora. Nahi nuen betiko izan. Ez amaitu inoiz. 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 Jon, esan nien bluiei. Gutxiago baneki hobe. Ekautzen daukat txabela, eta keroan ahots bat oiuka. Metadona sorta bat. Beste metadona sorta bat! Ez dut gehiago txanatu nahi. Aingeruk eta nik txoratu genuen fula, laputu. Eta kaka horregatik dago koman igazo hori, ez digute batkatuko. Mahutuko gaituzte. Nik ez dakite zer. Nik enuke mundura txaurik ekariko. Mundu hau basta beltzez beteriko panin putzua da. Aingeru? Aingeru, bluiek baino lehenago aurkitu behar duzue. Eta bluiek mugenkatzen badute. Hobe uniformea daramaten bluiak badira, ni laster mahutuko naute. Kanpoan edo barnean. Ez da nitaz inogoroituko. Metadona sorta bat. Hei! Beste metadona sorta bat!
zabor, ofiziala neundala! Babai! Ara, ofiziala duk, herri osoak zakik, zaborra zarete, eta orain guene, bai! Eta hiri importa zain bestek diotena! Dilerra eta lapurra, John! Lehenago edo geraago gertatu behar zian, denok ikusten genian, hangeru zinportzulok akagin horrek izan ezik, eta ik! Ibeti txututa bilerako! Lasaitu adiak urbanezka! Ni anti naiz, amona! Antidroga, antiborrerismo, antisistema, antipatika! Gezurra! Ni mobida pillo batean ebili nauk jende mordo batekin. Benetako pertsonak, benetako bizipenak, benetako ideiak bilatzeko, John, subjektu izateko, ez objektu ulertzen. Ez, baina guai, ez egin burua salbatzen. Ez diat beti asmatu, bale. Ara eta hona ibili nauk, zeharka zer aurkitu nahi nian jakin gabe askotan. Donostia irurogeita, iru kilometro! Sinergia berriak sortzen alerintzen beti, energia kolektibo bat. Pertsonek osatutako komunitateak pertsonak zot, ez ardiak! Argiak, Carmen, jola erpiztu ardiak, jol! Mon... Eta padoa ingeru, eta gotortzen da bere baitan, eta zirpotzulok ekagin alakoa dinamika superberokoi batean sartzen da, gero eta barrurago, eta gero eta barrurago, eta gero eta barrurago, eta nire drogen legalak ez ezkit legalak baino txarragoak iruditzen amona nire horrek bost! Nire horrek bost bide bost! Zer hemen legala dena, ilegala izan daiteke beste toki batean! Hau guztia, negozio bat besterik ez delako! Estatus kua eta orden mundiala! Eta ere potrian katu kapitalistaren dupe! Eixo! Nire znaztu nau! Nora iritsi nahi un! Binoz muguruza, ostatura! Zuez, Carmen, amet! Amet, zez! Bauri nora iritsi nahi dunan! Aingeru! John! Aingeru txontxongilo bat bilakatu diate. Euren patrikak komuneko paperez betetzeko eta auskalo ze beste interesikin gehiagolako, baina tipo bat akatzen amaitu du! Tipo zer? Tipo hil, John, hil! Botek hori komantzagon hemen ez da inorri hil. Eta zer egin nuen nik? Beste aldera begiratu hoiz egin nuen amona. Aingeru kaka nik, kaka, deno kaka egin dugu! Aingeru da! Aingeru bizirik dago, baniakiren! Aingeru! Magantzeru! John! Aupa, guapa! Apa, guapa! Esan eita mei ondo nagoela. Demoralditxo batean desagertu egingo nan. Besterik ez. Bazekinan nora jo. Ez kezkatu nigatik. Eta ez deitu, musu. Ez kezkatu nigatik eta ez deitu musu. Deitu! Deitu? Itzali egin du, mezua bilari eta telefonoa itzali zezak hilek egiten du hori! Zerbaiten gatik egiko zinan amets! Aingeru krak bat da! Aingeru balak! Guazen poliziaren gana! Zotutik hor, zera munduko polizia guztiak! Haukeu konponduko dugu! Aitor etxean duen? Horkitu duzue, Aingeru! Agatxaldeon, Aitor etxean duen ala ez? Horkitu duzue, Aingeru, ala ez? Geure seme alabak ere ez ditinago ezagutzen itziak. Eta mutil hori? Ez natote da mutil hori? Mutil hori txoriak bezala txistua jotzen ibiliko duen laster. Eskerrak. Aingeru begiz? Aingeruri txoriak marraztea gustatzen zitzaion. Ez din deitu? Ez din txainalere mateman? Aitor logela zagok. Nirekin fidatu behar du nitzia orain bertan, ni naun lagundu ahaldi zuen bakarra. Lagundu? Zer nahi ura eman hori da lagundu? Kazetariak? Kazetariak? Kazetariak, poliziak. Azken egunotan ez dugu besterik hemen. Putreak! Sarrazki usaindu dute, eta horrari dira jira eta bira inguruan, unean oiz ziritxiko. Nahi badun arduratuko naiz ni beraietaz, urritu eta gaitu nolakoetara. Beleti laguntzeko prez. Aukera bat eskaintzen ari naiz, Aitor urgulua irentzi beharko zenuke. Etzen duten, herria salbatu, salbatu ezazu Aingeru. Dutxa bat behar dut. Ez aidan egia itziak benetan, ez dakin non dagoen Aingeru agast horik ere ez. Ama on batek beti zakin bere seme alabak, non daude? Zer egin dut nik gaizki? Lagundu nahi dinat, itziar,
utzidan etxea miatzen. Handeren jok esan zion, amari, ume honek txori gehiagi du buruan. Zenbat dira gehiagi? Mila? Egun? Hiru? Zuk amatxori lagundu behar diozu, esaten zidaten. Eta niri? Nork lagunduko dit niri. Nekatuta bazaude gera zaitez etxean. Eta ia oarkabean zure kaiola eraikitzen duzu. Kanpoatxoririk gabeko zeru gris infinitu bat da. Eta galdera horrible hori, zer moduz? Denek jakin nahi dute ze gaizki zauden beraieko beto sentitzeko. Herri honetan inoren gaitzetik elikatzen baita norberaren ongizatea. Igande guardi bateko antzezpen etenik gabea. Prozak. Paxil. Zoloft. Engainatzeko tan ere burua bakarrik engainatzen dut. Horretarako ez dut inoren laguntzarik behar. Etxean! Alde, mendik! Zene baten duk! Alde! Egiten nun ikemen. Ondo aiz. Iken nire ez duzikinak nire gainetik. Esku horiek kakas zikinduta zeuden. Herri guztiak iraztu zuten kakas. I eta ire lagunek barriatutako uso zirinez. Euserra izbap. Kaka ez baiz. Ez? Peño nesquero, que a casa ra. Se hostia nahi dun. Laguntza behar diat. Laguntza? Zer nahi dun proiektu hombren elbideak? Ei, nik bazakiak Xabier galduela. Ez hartu nire semearen izena haotan inoiz ez! Bera bakarrik izan zela uste du? Alabarkamena eskatu behar diat bizirik atera nintzelako. Esan zer nahi dunan eta ospa. Aingeru, ere bilobak droga lapurtu eta trapitxatu egin zian. Mutiko hori komantzagot bere erruz, eta ies egindik. Aurkitu egindi ardiagu beste norbaitek bera aurkitu baino lehen. Esan inan poliziaren gana jotzeko. Honezkero beraiek joditeku gana, baina ni itaz fidatzen auk. Ha, nitaz fidatzen aiz? Herri honetan, muskurro honetaz fidatzen den zortzi urtetik gorako pertsona bakarra aiz. Ia, zer nahi duen? Aingeru bilatzen laguntzea. Jakingo duk nora jo, edo zer egin polizia aiz. Nen nien hau polizia, nip munipa miserable bat naun. Izango duk lagunen bat hor non baiten. Ea mugikorra. Idea ez, berea! Betu dizue atzuz geroztik. Ez! Bai, WhatsAppa bidali zion ametxe. Ea, Carmen! Laguntzea nahi baldin badun, dakinan guztia esan behar ditan! Eskerrik asko. Tipo naiz. Mugikorra gara eta gero ahaztu nitaz. Kakasarra.
Kakasarraz. Kakasarraren, kakasarra. Hau ba, kakasarraren, kakasarraren, kakasarraren urrengoa. Gureta kakasarra. Ia, egon nahi geldi, ja. A ber, guazen, zebra bidera. Lenon, Harrison, McCartney, McPihan, McEnroe, McDonald's, ala, Imagine, Yellow Submarine. Aurra! Gogoratu, aito, Aingeruri hitz egin behar diozu. Zuzenean Aingeruri. Bai, zuzenean Aingeruri. Galderak egingo dizkizute. Zabok bazkanon, kazetariak han, zu zeurera. Argazkiak ateratzen ari dira. Mutur luzu harrak egin dezagun behingo. Lasaitu, aito, eta gogoratu. Bai, arazoa konponbide. Iesi, ez entregatu bai. Dozena bat baino gehiago dira. Zoaz zuere itziak, ez utzi senaga bakarrik. Sime batek kasu gehiago egingo dio amari. Bilakatu dela? Ez dakit. Noiz hasi zuen semea droga kontsumitzen. Gure semeak onartuko du bere ardura. Baina droga hori ez zuen gure herrira berak ekarri. Norbait seinalatzen ari zara? Harin badugunok badakigu herri honetako hainbat jauntxo nola beraztu diren. Eta diskotek horrek izango zuen bajaberen bat, ez da? Egian da, eta erakunde terroristako kidea izan zinela? Haunekea. Susmore bat bat duzu beraz? Galdetu poliziari? Eta zuk, zer dio ama batek bere semeak beste gazte bat koman utzi duenean? Da, ez da? Ja, utzi guzu hitz egiten, mesedez. Susmar bat duzu behala, eh? Zergatik hemen? Zergatik herri honetan? Zergatik horren! Bakarrik esan nahi genuen, Aingeru, entregatu bai! Entregatu, Aingeru. Bazekiago ez duela nahi taratekin, baina orain sartu etxera. Era mango hagu poliziaren gana eta lagonduko hagu. Ez gorde, maitia dena okertuko da. Azkin lako gonduko, nezkero orain itzuli etxera, maitia. Txikitxo. Aingeru, gitu, zuri etxera. Norbaitek egin behar zuen, ez? Ezin genuen kaleaz zaborrez betetzen dutzi. Norbaitek sartu behar zituen eskuak kakan! Guk beste lan egin eta gero, belaunaldi oso bat desagertzen ikusteko! Eta horrek... Gure semea trapitzer bat dela droga saltzaile bat, tio zori ez! Erratariak bezala ziren, mekauen dios, bazter guztietan zeuden, egunean egunean gehiago! Emako didek zigarro bat, tolego bat itzuliko diat, ama ere salduko zuten txuta puta bat engatik, zerbait egin behar genuen, zuen gatik egin genuen! Amets, dios, Aingeru! Entzuten diratzen, zuen gati! Eta kameioko hostia puta! Asi eran izenak baino ez nituen eman, baina gero! Izurrite bat zen, jabe! Izurrite bat! Ik badakin horretan zerbait ez da, Carmen! Ez esan ez! Badakin! Ez egon beste aukerari! Txakurrek potroetatik helduta zeuzkaten. Salatari batzuk ziren euren eskuetatik jaten zuten. Hipokrita. Inork ez du aitortu. Baina geu izan ginen zerbait egin zuten bakarra. Norbaitek egin behar zuen. Geru. Norbaitek egin behar zuen. Zartatutako koltsoi bat, kamioi batean gurpila, tetrabrikak nahi beste, lastozko saskia, txankletak, balio gutxiko hondakinak, hipotekak bezala. Nork ez ditu gurasoak bizitza osoan zorrak ordaintzeko lanean ikusi. Hasieran etxetxo bat, gero etxe handiagoa, gero bigarren etxea, eta beti morroi, bidoiak, panpinak, larruzko besaukiak, telebista baten karkasa, hondakina hondakinaren gainean, norberak egin behar du lan zikina beti. Nik horretarako baino gehiagorako balio nuen, morroi utxa izateko baino gehiago.
edo hori uste nuen, zorrak ordaintzen aldira zorrak inoiz. Jakin daiteke zertara etorri garen Gasteizera, Amona. Simonen kontaktua. Ja, baina gu angeru nabila. Begira, begira plaza hori. Gaztaz beteta egoten zunan. Barze honan bat, larruzko txupa beltz batekin. Horxo guapua zunan. Baina gero, argaltzen eta argaltzen hasi zan, eta bueno. Jon, begira. Begira iturri hori. Hor txekusi nien lehenengo aldiz, tipo bat xiringa batekin. Amona, zuk drogak probatu zenituen. Nik? Drogak! Pila bat. Baina, Amona, droga! Droga gogorra! Heroina eta horrela! Heroina, anfetamina, azidoak, zegoena... Ze! Ezen dut sinistu, nire neba trapitzero bat da! Nire ama botika dependientea, eta orain, nire Amona! Txonkia! Zer da, hau familia bat edo neklizeko zeine bat! Ba ez daztu iretia! Baita zer! Pul, iretia! Zer! Carmen, amets, Jon! Nire kontaktuak aingeruren telefonoa triangulatu du! Triangulatu! Atzo Donostian eta gero Hendaian eman zuen seinalea telefonoak! Eta gero Berriz Donostian! Eta? Euskotreneko bagoi batean aurkitu dute telefonoa! Aingeru ez da bat ere tontoa! Nik esango nuke tontoa, bai! Iso! Nire kontaktuak esan dit ez okurritzeko pera gana Berriz jotzenik! Goitik deitu diotela, ia ze arraio gabien telefono horren bila! Goitik? Ertzantzatik! Intxaurrondotik! Zela genik! Txaron! Zer da intxaurrondo? Baina zuri ze arraio irakazten dizute eskolan! Bezuaitzen izanak ez behintzat! Txte! Intxaurrondo, Guardia Zibilaren kuartela! Eta, eta? Intxaurrondo beti izan dela droga trafikoan entzulo beltz bat! Zuk ez ezura burri la trama berde! La trama berde, Pepe Rein! Kalindo, kal! Zuk ze hosti irakurtzen zuz ba ezura burtzen la trama berde! A los pies del caballo, justo arriolan! Pepe Rein, joder, irakugi Pepe Rein! Oga gertzen da dena! Kalindo, kal, droga, mercenarioak, txakal! Estatuaren estoldeia guztia! Estatu, España eta Frantzia... Baina nor da Pepe Rein! Nor da Kalindo! Nor da txakal! Gauza asko, amets! Gauza asko! Juan Almendeko larogeiko hamarkadan herriko udaltzain buruan nintzen. Bizpairu urtean. Heroina zer zen ez jakitetik, haren ondorioak nonnahi ikustera igarro ginen. Saldia, kabaiba, jakoa. Egun argitan, guztion begien biztara gertatzen zen. Jonkiak nonnahi zeuden kalean. Ezagunak denak, tartean gure semea. Xavier, eta beste askoren semeak eta alabak. Palakalaka sartzen zen saldia herrian. Alkateari, banaketa zarea ikertzeko baimena eskatu nion. Herrira heroina sekarten autoei jarraipenak egin genizkien. Deba, heroi bat, Azpeitia, Andoain, Lasarte, Intxaurrondo, Erken Zorondo. Alkateari, ikerketaren berri eman nion. Ertzaltzarekin hitz egingo zuela. Bizartean, isilik edoteko. Ez nuen sekula gehiago gaiaren berririk izan. Oso mesulariaren abia kaioek babestua zegoen antza. Baina, ez nuen etxi. Herriko botiketan heroina zalei xiringarik ez saltzeko agindua eman nuen. Xiringarik ez kontzumurik ez. Gito.
junkiak ziringa berarekin hasi ziren sistatzen. Esaldiak errez aurkitzen du bere sienda. Eta horrela hasi ziren gaixotasunak zabaltzen. Tuberkulosia, hepatitisa, eta laizzer izena izango zuen ura. Sida, eoieza. Gaindoziak akabatuko zituenak baino askoz gehiago akabatuko zituen iesak gero. Arakildegiko Jose eta Luisaren semea. Ibai ertzean aurkitu zuten. Hilda. Gaindosia. Mekanizaloseko alaba. Sida. Etzen hogeta mazortzi kiloi izenean. Igeltzero estremeñoaren bigarrena. Gambaran urkatua monoari ezin eutxita. Eta gure Xavier. Ai. Dozenaka dira herri txiki puta hontan! Usabi guingarriak! Belaunaldi oso bat eroan zuten baina mina hortxe utzi ziguten! Mina ez da desagertzen! Usoak eta kaioak ez! Hor daude! Egunero, leku guztietan, arratoi egalari iguingarri horiek. Abi abiatzeko ordua da! Eta orain zer, John? Orain, marratxo bat, ideiak argitzeko! Galduta gaude! Restop txerri batean galduta! Batzutan galdu egin behar duen berriz bidea topatzeko, Amets! Aero filosofoa! Igere tontoa naizela uste duen, ezta? Ametsek, aingeruk itzen marrazten zuen, eta poemak idazten zituen, pixkatorterak, bale! Baina normalako bat zegoen hor, benetazkoa, librea, burua! Buah, aingeru! Esan dinat inoiz nik aingeruetanik! Aingeruekin nik... Bakakotara dena, John, probatu egin behar diat! Nik ere jakin behar diat zer sentitzen den! I, aingeru, amona, nire ama bere pilulekin! Probatu egin behar diat nik ere! Ba, begira, badun jatxisa, marihuana, espiza, kokaina, emea, pastilla, gorriak, berdea, kurdi... Urdinako bez probatu! Heroina, dikatul, pontapon, ketamina, ekstasia eta movida indigena! Orain, John, zer daukak hemen? Orain ez zer gutxi! Ah-ha-ha! Eme apur bat! Zer duk hori? Metilen diozi metanfetamina! Come on, jazz! Ozki ematen dik pixkat! Bale, orain zer! Orain itxaron tik-tak! Nik emea elantxoben probatu nuen lehenengo! Elantxa! Bunkaka! John, nik ez diat ezer sentitzen! Trapiak, amets! Trapiak dira puto amoak! Trapiak dira gure medikuak! Gure psikologoak! Gure benetako aita eta ama trapiak dira! Trapiak lendakari, joder! Aingeru! Trapia! Baina ikaldetu dio nindu izen geruri bera nola sentitzen den! Un
Nutilak, erkelak. Zer da, raio gertatzen da. Zozoak, baboak. Baina. Kazetariak, eto, kazetariak, aingeruri itzegin behar zenion. Arazoa, konponbidea. Gogoratzen? Eta? Dena izogatu duzue. Zuk esan dako egin genuen. Eriko jauntxoak, diskoteka, polizia, dena nahastu gaituzu. Gorotza, aito! Txau gondo, bakarrik ahaztu zitaizun. Itziar, itziar esnatu behingotz! Munduan gaude, gaur ostirala da, eguzki sistemako planeta habitatu bat da hau. Jaiki, sofatik eta aurkitu poltsa! Ze poltsa? Aingiruk lapurtutako droga! Noiz baita aurkituko zenion zerbait, non baita da? Ezagutuko duzu aitori inoiz kontatu ez diozun lekuren bat. Jakingo duzu, umetan non ezkutatzen zen aingeru masturbatzeko. Aurkitu aingeru, edo aurkitu poltsa! Bai? Simon, mozko gauzaztena. Ez begiratu mozulo begi horiekin, aitor miatu etxea eta aurkitu poltsa! Edo itziaren antidepresibo guztiak irentxaraziko dizkizuet. Haztegiko ahatei bezala sartuko dizkizuet ahotik nire eskuekin gibelak lehertu arte! Etxe beltxe! Ez duk inoiz ikasiko, Simon. Agure erremin kokolo bat detektibetara jolasten? Ha! Zer unitatea bilduan! Amona txonkia, txako berde feminista, mongolito toksiko manoa, eta hi! Aita zurtz alkolikoa! Ze hostia tan zabiltza! Mugitzeko! Aitor, itzia, zer uste duzu ezuek? Txakur usta lasagin guretzatek! Enoiz nire izenean bakarikare! Zaldi urdin poltsa hori aurkitzen ez badugu pikutela denok! Zer pentsatzen zenuten? Mukizu batek bost kilo zaldi urdin apurtu eta olentzerok konponduko zuela dena... Nor babesten ari aiz! Zildu ari aiztitek akusain hori itzizak! Joko hau ez dukidetzat. Joko hau benetakoa duk, tren batean botatako mogikor bati segika habil eta biegunetan. Eta hi, mogikor batekin aldean. Restopean nago oraindik. Zelatatzen ibili aiz! Poltsa hori aurkitzen ez badugu norbaiteko daindu beharko. Gero, zuek edo nik entzun eta enaiz ni izango! Unertu duk, Simon, aurkitu ezak aingeru! Edo aurkitu ezak poltsa, edo biak, eta deitu ondo entzun duk. Eta gero itzulia di zebra bidera babua. Edo jubilatu adi eta hoa atxo horrekin benidoren bizitzera. Zorte apur batekin astean behin miazkatuko dik. Aukitu aingeru! Edo aukitu poltsa bestela norbaitek bere lagutik ordaindu beharko du. Eta enaiz ni izango. Aito, enaiz ni izango! Jendea, amets! Jendea full hipokrita dun! Jendeak uste du aske bizi dela, baina ez! Egun guztia dabiltza itxurakerian, hola, hola, bueltaka! Erosketak, biaiak, kontzertuak, argazkitzak Instagramera igotzeko, baina ez dira beraiek! Meroa eta urdina, Jon! Urdina argia igual! Nordun! Ez ezaguna, 9 bat azten duk. Eroski bidaiak, jazten, inkesta bat, auskalo! Beti nirekin sartzen dira, badakin! Jon tontoa dela uste dute, baina ez! Tontoak beraiek dira, nik droga sartzen dudanean, nire unaiz! Beretako Jon, urartzen, Jon naiz, Jon eta punto! Nahi dudan lekuan, nahi dudanean, nahi dudana egiteko, nahi dudana izateko! Urdina argia, Jon. Urdina argia, Jon. Ura? Lan ura? Ez du nulertzen, amets! Ez du kaldatzen, eta ez du nulertzen! Amets, nulertu behar diat! Aingeru maite dinat! Kokolo! Aingerurekin nahi dinat egon, egin, egan. Baina nahi ninoiz esatera usartu, ez lotxagatik, eh? Adizkidetasuna ez jantzeagatik edo nik zer dakit. Eta belur nahi, amets!
banira beste aukerarik, berandu egiote dun! Agian, ez dinatain genurekin hitz egiteko aukerarik gehiago izan du! Ez esan horrelakorik, John! Amets! Se hartu don! Eme. Eme kauen dios, John! Norke bat dio eme, ametxi! Nik hartu dut eme! Amets! Nik ezagutzen dut, Simon! Ez dut ezagutzen, Amona! Ez dut ezagutzen, Aingeru! Ez dut ezagutzen, nire burua! Nik ezagutzen dut, Simon! Goizetakoa, amets! Zebrabidekoa! John! Ez dut ezagutzen, Simon! Ez dut ezagutzen! Ez! Ez dut ezagutzen, Simon, benetakoa! Ez horre, sinor, kaltzeko beldurrik! Ez duen, Simon! Ez dut ezagutzen! Ez! Ba, begira horrein aurrean! Benetako, Simon! Hau don! Ba, zorionak, Simon eta placer bat zu ezagutzea! Joder, John, bederatzi bat gogoratzen! Zer! Aingeruk mezu bat bidali du telefono ez ezagun horretatik! Zer zion? Aupa guapa, pakete bat ekarri behar didan. Idatziko dinan nora, lehenengo pakete hartu behar duen. Barkatu, ez zinet autorik. Gogandu numetan gure burua biderkatzera jorastatzen ginen lekua. Infinituak bihurtzera joaten ginen lekua. Kirol poltsa bat aurkituko dunan. Laster ikusten gaitun. Kontu zibili. Kirol poltsa bat aurkituko dunan, laster ikusten gaitun, kontuz ibili. Izpiluen laberintoan igeldoko jolaz parkean! Entzun! Saltza loditzen hasi da! Etxe beltze tartean dago. Zer! Bixo! Eta entzun ondo. Hau da plan. Azalean gozo-gozo. Zapaboro tinu bat izan eta hankoian putzutik kanpo utzi dena. Zapaboroa izan. Zer bat amets!
egiten bat Aingeru! Amets! Hogago! Amets! Bai! Bakarrik! Bai! Ongi! Norbaiti zentzuk pixka bat egin zaio azkenean? Zuk badiozu? Noizbait konturatu behar zenuten saltsa hau zuek baino handiagoa dela! Kaltea baizik ez diozuela egin Aingeruri bazterrak astinduz! Aingeruri eta zuri! Orain, eman hori! Eman hori sartu etxera eta egin txiki! Ikustezin ea munduak ahazten zaituzten! Ahaztuko gaituzue! Aingeru ere bai! Amets! Maidan, poltsa, amets eta buka dezagun lehen bailen honekin! Zergatik! Zergatik zer? Zergatik augustia! Beti dagoelako ume mokoren bat dena pikutara bidaltzeko! Ez dira zu erantzun! Jerarkia goitik bera, droga ezker eskuin, dirua eskurik esku. Atzuek ez diten dena ondo agapatzen. Adibidez, Aingeruk! Adibidez, Aingeruk! Eta katuk! Katu defuntuak! Katu hilduzue! Hau geratu egin zaigun! Bire buraz beste egin din. Eman poltsa! Poltsa! Aingeruri emango diot! Bueltatu egingo du! Eta... dena konponduko du! Txakur zikina! Zegoterakin nik mundua! Zaldi urdina, zerutik heldu dela uste dun! Ijito gero hori etzaion inoria sola, hiri ere ez! Eta Aingeru hiltzen badute ere hainbat hobinikatik, zuetako baldutiago kaleetan. Orain, eman hori. Jon! Orain! Jon! Jon! Amen! Non zaudete! Ez duze sekula ulertuko, ez da? Ez duze ulertu nahi? Aingeru zabortegiren batean ustetzen ari da, honezkero! Ai! Mongolito! Simon! Amona, poltsa kendu digu! Mongolito! Mongolito zendu! Bizirauteko giltza, lehen ere egin genuen, kamaradak. Ozoia, betuga, eta errespetua. Upin magikoa, zergatik ezkenuen berriro egingo. Eta berriro, eta behin, eta berriro. Arratoiak. Eke beltzen. John! Amets! Etorri indar maiurak! Carmen, zendu pistola! Pistola eta poltsa! Mongoleta! Mongoleta, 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 mongoleta! Basa piztiak, tontuak, irgerak! Ea izaldatu basa jaun. Ez duk aski izan nire semea akabatzea.
Familia oso bati ugatu behar diok zabela orain. Gora karlistak! Aldere! Larriak oboletan ditut! Simon! Mesedez, bildurtu egiten nauzu! Burruzeko! Simon, ez dut ikusten, eh? Ikin genuen gartik dena, txatena! Baina polizia bat itiro eman bai... Ez! Ez dugu bizirik utzi! Ez badugu gukak abatzen, berak akatuko aitogo! Simon! Inoiz ez digu bakerik emangoko bizigaren artean! Inoiz ez! Simon... Utzi niri. Badago hau konpontzeko modu bat. Artu poltsa. Eta zoazte ingeruren bila. John, amets, guazen. Simon, zain ditzazu. Amona. Shhh, guazen. Utz nazen joaten, hire obe beharaz esaten dinat. Badakik? Ez dagun bakar bat pasan ere bizitzan, txuta bat hartzeko gogoa izan ez dudana. Askatzen ez baina honi putzlutik emango dinate txuta bat atxo, jonkia. Nere burua ispiluan ez ezagutzera iritsi ninduan. Laguna galdu, familiari gorriak eta bi pasarazi. Nahi du lanetik eta nahi beste emango dinat. Lagunak esaten zidan. Zaldia odolean barriatzen zitzaionean. Eriotza txiki bat bezalakoa zela. Eriotza goxo bat. Ik ez duk inoiz ametxik egin nire eriotzarekin. Behin atxilotu egin gintuzten. Eta komisaldegian biluzarazi egin induten. Badakik zer esan zidan polizietako batek. Duela ase hilabete izan baliz, popatik emango zintudan, baina honezkero nazka ematen didazu. Izan ere ez urra eta azala ninduan. Hire historio pena eman gari horietatik ezin duen osotasuna antzeman. Nik ate begi bat naun besterik ez. Botere kate bat duen egitura oso bat. Nik imaginatu dezakenana, baino asko zegotuagoa dagoena. Baina hemen eta biok gaudek. Zaldi urdina. Ez ziatukatuko sartzeko izugarrizko gogoa daukadala. Baina esku zabala nau. Ire familia osoa akabatuko dinat. Zakurat jango dituzten nire alabaren barrokiak! Txiki-txiki egingo zaituztet! Ikestiok behin honezkero inori ez erregingo. Ibeintzatez. Laurdu, 240 minutu. 14.400 segundu. Hotz naiz. Gogor gogor somatzen ditut betazalak eta masaile zurrak jadanik. Besoak eta hankak biegun egongo dira oraindik. Zelulak bizirik dauzkat. Laster helduko zaie azkena denei. Azala, burutik hasi eta behatzetaraino zuri-zuri egingo zait. Bakterioak eta anjoak izango naiz orduan. Eskerrak, oraindik jende aurrean aurkezteko moduan nago. Etxekoen aurrean. Gero eta hotzago naiz. Garuna ere gogortu zait. Amaitezina naiz. Amaitezina naiz. Amaitezina naiz. Amaitezina naiz. Gorde zarete. Etorri honak kolda kuadrillan naskarriak. Uso ingarriak. Kaiozik izangoa. Etorri. Etorri hiliko zaituzte denak.
zerua garbi garbi utzi arte. Kaiuak. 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 Zima! Erotza gehiago dira. Batak gabatu eta bost agertzen ditut. Lagundu idan amets. Lagundu idan nik bakarrik ezin ditina denak akabatu. Zenbat aldiz imaginatu duan maite haute esaten dian nunea, ikeru. Orain erreza du. Maite hau. Maite hau. Betiko galdu hau. Entzuna, ikeru. Entzun. Etorri. Etorri. Ile hitzetan bizi dituan. Ile espainetan. Ile begietan. Hija de cinco días guztion ekin aikero. My dad. Betirako. Betirako. John. Iaki berriak. John, iaki berriak. Bungo, berriak. Jaiki. Urtebete gorputza eta gogoa betetzen dituen ausentzia honekin. Utsez betea. Ez dut gorrotorik handiagoa delako mina. Engeru maite dut eta horrek ematen dit min. Mina ez delako desagertzen. Abi egiten dizu barruan eta hor geratzen da. Harekin bizitzen ikasi behar. Engeru maite dut hemen, eta orain. Ez dut ahaztuko, ez dut ukatuko, ez dut barkatuko. Engeruren ama naiz. Engeruren ama naiz eta ametxena. Min emateraino maite izan ditut. Maite ditut. Eta maiteko ditut. Gaur zuen guztion aurrean, bizitzaren zabortegi honetan. Aingeru gogoratuko dugu. Aldarrikatuko dugu. Eta ospatuko dugu. Lotxarik gabe, ezkutatu gabe, baitasunez eta minez.
mina ez delako desagertzen. Maitasuna ere ez.